Igual hasiko gara apurtxu bat luzea delako azkenean eduki guztiari buruz hitz egin ahal izatea. Orduan, bueno, lehendabizi eskerrik asko gaurko prentzaurreko honetara etortzeagaitik. Dakizuen moduan, prentzaurrekoaren helburua da batez ere EH Bildu dal taldeak udal zerga eta tasen inguruko posizioa markatzea eta gero baita ere aurkeztu ditugun 25 emendakinen berri emango dizuegu. Bueno, lehendabizi esan behar duguna da EH Bilduk ez duela udal gobernuaren zerga eta zerga ordenantza babestuko. Urrengo arrazoiengatik hain zuzen ere. Lehendabizi uste duguna da aurtengo proposamen hau aurreko urteko proposamenaren kopia hutsa dela. Aurreko urteetako eta aurtengo proposamenak baita ere esan ziguten ekonomia dinamizatzeko baliatuko zela, baina egia dena da aurreko urteetako neurriak ezarri eta gero aurten ez digutela aurkeztu inongo txostenik non esaten den neurri hauek ekonomia sustatzeko balio ahal izan dutela edo hartutako helburuak, markatutako helburuak bete izan direnik. Eta zoritzarrez esan behar dugu guk ditugun datuen arabera, datu objektiboen arabera kontrakorako balio izan dutela. Hain zuzen ere langabezi tasa Bilbon 16% igo delako 2012ko zerga eta tasa proposamenako neurriak ezarri zirenetik. Udal gobernuak aurkeztutako eta nabarmendutako neurrien helburu bakarra guk uste dugu enpresen karga fiskala beraien bizkarretatik kentzea eta herritargoaren bizkarraren baitan jartzea helburu dutela. Enpresei eman zaizkien obari oparoak direla uste baitugu batez ere eraikuntza enpresa edo promotora inmobiliaria promotora ezberdinei diru transferentzia bat suposatuko du biztanlegoaren bizkarretatik enpresa hauetara zuzenean. Azken finean, obari hauekin udalak biltzen ez duena biztanleriari eskatzen baitzaio. Modu berean guri deigarria iruditzen zaiguna da biztanleriak ordaindu beharreko inpostu gehienak 2,2% igotzen diren bitartean, dela azken finean apiaren igoera, jardueraren gaineko zerga soilik 0,88% igotzen da. Eta guk galdetzen diogu gure buruari zergaitik, herritargoaren gehiengoari igoera hau aplikatu bazaio, zergaitik 2.000.000 euroko irabaziak dituen enpresa bat, gogoratu behar dugu, jardueraren gaineko zerga soilik 2.000.000 euroko negozio volumena duen enpresei esartzen zaiela, zergaitik enpresa hauei soilik 0,88%-ko igoera aplikatzen zaien. Gu desde luego ez dugu uste bidezkoa denik enpresa hauei ez eskatzea herritargoaren gehiengoari eskatzen zaiguna. Eta baita ere aurrek urtean esaten genuen bezala, aurten ere zorritzarrez esan behar dugu faltan botatzen dugula hausnarketa serio bat gai honen inguruan, non guztion artean eztabaidatu behar dugu nola erabili politika fiskala, politika soziala eta bestelako politika sozioekonomiko bat egiteko, non ongizartea, mugikortasuna eta inguruarekiko errespetua edukiko duen hiri eredu bat bultzatuko dugun. Eta norabide horretan, fiskalitate justoago eta progresibo bat eta gehien daukanak gehiago ordain dezanaren baldintzapean, EH Bildu taldeak 25 emendakin aurkeztu ditu. Uste dut, pasatuko dizkizuegula, emendakin guztiak, orduanik multzoka aipatuko ditut zeintzuk izango diren emendakin horren filosofia orokorra esastearen banan-banan asaltzen bakoitzaren edukia. Orduan, aurkeztutako 25 emendakinetatik 6 enpresei eskaitzen zaien obariak kentzeari begira planteatu ditugu. Hiritarrok enpresei bideratutako transferentzia hori zuzentzera
enpresei modu orokorrean ematen zaizkien obariak kentzea beharrezkoa dela uste dugu. Jarduera ekonomikotik eratorritako irabazietan erreparatu gabe ondorengo zerga eta tasetan. Obra tasetan, irekitzeagatiko jardura, gainbalioa, EIOZ, OHZ eta jarduera ekonomikoaren zergan. Azken honetan, eskatzen dugu aplikatzen den koefizientearen igoera 2,2 izatea beste zergetan aplikatuko den berdina. 8 emendakin zerga eta tasen sistema progresiboa ezartzera dago bideratuta. Eta era honetan krisiaren gandik kaltetuen dauden sektoreak arintzeko asmoa du. Horregaitik, guk planteatzen duguna da, obariak errentaren arabera ematea. Zabor bilketan, estolderian, garraio publikoan, kirol zerbitzuetan, musika eskolan eta OHZ-etan edo IBI-an. Errenta bazuenak 80%-ko obariak edukitzera arte. Tabla bat igorri zaizue eta hor agertzen dira obarien portzentaiak errentaren arabera. Garraio publikoari dagokionez, guk planteatzen duguna da obaridun txartel soziala edukitzeko eskubidea zabaltzea. Bizikidetza unitate bateko kidei baldin eta diru sarrerak ez badira lanbide arteko gutxieneko soldata halako 1,25 gainditzen eta 1,64 aldiz 24 urteko berakoei eta 65 urteko gorakoei. Zein pertsona langabetuei, beti ere lanbide zerbitzuan 3 hilabete baino gehiago izena emanda badute. Ondasun higiezinen gaineko zergari buruz esan behar dugu familia ugariei ematen zaizkien obariei dagokionez aipatutak planteatzen duguna da obaria mantentzea baldin eta familia ugari hori ez den bigarren etxibizitza baten jabegoaren 40%-a baino gehiago gainditzen. Hau da, familia honek ez baldin badauka bigarren etxibizitza bat non beraien jabetza 40%-a gainditzen den, orduan obaria mantentzea. Bestela ez. Beste batetik, 7 emendakin, fiskalitatearen bitartez esaten genuena bestelako politika sozioekonomikoa bultzatzeko. Alde batetik, mugikortasuna eta garraio publikoaren erabilera bultzatu dadin, billete arrunta ez igotzearen kontra gaude. Azken finean uste dugu hor udalak trampa bat egiten duela, billete arruntak ia inork erabiltzen ez duen billete hori kongelatu egiten du, baina gehiengoak erabiltzen dugun txartela 3,23 igotzen du. Guk uste dugu txartel guztiak igo bar direla 2,2 besterik gabe. Mugikortasuna sustatu eta hiriaren barruan ibilgailu pribatuaren erabilera ekiditeko asmoz, tauaren 15 minutu baino gutxiagoko aparkalekuen doakotasuna kentzea proposatzen dugu. Badakizue guk neurri hau ezarri zenetik beti aurkako posizioa izan dugula, pentsatzen genuelako kontrakoa sustatzen zela. Hau da, gero eta kotxe gehiago egotearena hiriaren erdigunean. Bestalde batetik, etxebizitza hutsak merkaturatzeko helburuarekin hauek zigortzea planteatzen dugu, horregaitik zergaldiaren urtarrilaren batean erroldagabeko etxebizitzei zabortasetan 260 € osagarri zama esartzea. Modu honetan merkaturatzeko asmoz. Bestalde batetik, beste emendakin bat, materia organikoen aprobetsatzeko beharra bere gain hartzea hautatzen duten pertsonei 150%-ko obaria tasa horretan. Bestalde batetik, izapide guztiak, jakinarazpen guztiak euskara soilik jasotzeko eskubidea bermatzea ere planteatzen dugu eta hileta zibilak udaltegietan egin ahal izateko 40 € tasa bat 100 pertsonentzako areto bat erabiltzeagaitik. Eta bestalde batetik, menpeko pertsonen zaintzarako korrespontsabilitatea errazteko helburuarekin errenta altuenetan tarte gehiago ezartzea proposatzen dugu. Era honetan zerbitzu hau errenta altuena dutenen artean erakargarriagoa egiteko. Bestela gertatu daitekeelako prezioak direla horren altuak jendeari
komeni zaiela gehiago merkatu pribatura joatea zerbitzu honetan mantentzea baino. Eta azkenik bi emendakin erreligio erakundeek zabor eta estolderia tasetan jasotzen dituzten privilegio eta obariak zuzendu nahian. Jakin dezazuen guk aurrek urtean egindako galdeketa baten ondorioz, badakigula Eliza, momentu honetan Bilbon dauden Elizek IBI-a ordainduko bazuten, udaletxe honek 840.000 euroko diru sarrera bat izango zuela. Guk uste duguna da, Eliza hauek, gu guztiok orain zitugun, tasa berdinak ordaindu behar dituztela. Eta diru asko galtzen ari garela, ez bakarrik impostua ordaintzen ez dutelako, tasa ordaintzen ez dutelako, baizik eta beste hainbatetan ere, bestelako obariak dituztelako.